Joan zen, joan behar ez zuena, joateko baimenik ez zeukana. Eta gian gu konturatu gabe, behin baino gehiagotan esan zigun agur, noiz edo noiz. Eta gu oharkabean serio hartu ezinik. Berdin da, kontua da, Jabitxuren ondoan, inguruan eta apurtxu bat ere bere baitan egon garenok, sinistu ezinean gabiltzala, bera gabe egote hau barneratu ezinik. Jabitxu itsasoarekin maiteminduta dago, eta itsasoak bera bezalako maitale asko balitu, askeagoa eta garbiagoa izango litzateke. Jabitxu bertsoekin ere maiteminduta dago, bera finean, 8 handia baino, 10 da. 10 eta 40 bastoetan edo urrean edo kopatan, magno, zu, kartetan goxo, areago zurekide izan da. Jabik liburuak maite ditu, agian bere ametsek liburu baten altzoan egiten dutelako egan. Jabik, astero edo, liburu bat edo bi hartzen ditu betiko dendan, eta irentsi ere irentzten ditu gogotik. Jabitxuk, Imanol, Lete, Lertxundi, Ruper eta behar ditu ezpain artean, urte luze hauetan gorde dituen melodia txikiak bizirik jarraitzeko. Jabitxuk ondo idatzitakoak apreziatzen ditu, baina batez ere idatzi horiek konpartitzea. Hei, mister, beitu, autopadot, ea gustatzen zaizun. Kirmen, Egaña, Lizarralde, Benedetti, Silvio, testu asko, partitu dugu elkarrekin. Jabik, soldaduzkako istorioak kontatzen dizkigu. Valentzian eta Madrilen pasatutakoak, abots lasai horrekin, tempus fugit horren kontra, hainbeste maite du hitz eta pitz. Eta askok ezin dugu imaginatu hori guztia agortu dela. Jabik zinea maite du, eta zineak Jabi maite du, hainbeste zinta, DVD, bideo eta barrek hartu baitute beretxea bertan goxo. Julie Christie, Audrey Hepburn eta Michelle Pfeifferrek badakite Jabitxuk ondo zaintzen dituela etxia. Jabik, garagardo bat hartzen ari garela, atletikekin gorriak eta bi pasatzen ditu, eta ez da inoiz haserretzen, bizitza gozatzeko baita berak esan da. Jabitxuk ikasleei nor-nori azaldu bitartean, istorio edarrak kontatzen dizkie, eta ipuin politak ematen dizkie, eta entzun egiten die. Entzun eta aditu, atenditu eta zaindu. Jabitxu, joan egin zinen, baina ez zeneukan baimenik. Beraz, Jabi, hemen zagoz. Beste modu batez, baina hemen zagoz. Gure bihotz, dardarti, hauetan. Mister, adiorik ez. Jabik bazukan nire ustez ezaugarri berezi eta azkenian ez definitzen hain zaila ez dena, ez da, baina berez oso pertsona ona zen. Beste barik, eta horrek ja guztiz definitzen du Jabi. Oso pertsona ona zen. Pasaizura geniala, hau da, kintuak, soldaduzkan kintuak joaten direnean edo agian ja gure garaian, ez, baina joaten zirenean, beti egiten zitzaien izugarrizko nabatada. Eta Jabiren belaunaldikoen edo txanda izan zanean, kontua guztiz bezberdin izan zen, eta Jabik proposatu zien bere taldekidei, kintuak merendatzen gonbidatzea. Merendatzera gonbidatzea. Eta hori, seguru nago,
momentu hartara arte ikusi bagabeko kontuak zen. Javi zan, kitxo, definizioaria Javi zan. Eta hor daukagu utxune, eta nik gaur egun eta 2 hilabete joan dira eta niko nini utxune gara daukat. Eta burutik kendu ezinik nabil. Eta gaurko egunean, eta 2 hilabete burutik kendu ezinik. Nik uste dut guk gaztetan, gure gaztetako euskal irakaslegoan, hau da, gu 22 urtetik aurrera hasi ginean, Javi izan zen, nik uste dut gure afari guztietako salta eta perrezia izan zen, ez da, bera zen gero, hitz egiten zuena, bera zen pixkat, bai, salta eta perrezia. Gero bestetik nik uste dut Javi izan dela euskal irakaslegoan ordezko gehien eman dituena historikoki, ez da, esan dut hori ere bada, ez da. Javik nik uste dut garai batean ia gure lider bat izan zen, ez da, esan dut, ez baina nik uste dut bere izaera, nik uste dut zabalagatik, hau da, zan bere baitakoa izan beharrean, zan zabala, zan izaera zabalekoa, iztun amaigabea zen, orduan, bai, berak gauza guztiak ikusten zituen beste erabatera. Esan nahi dute, gauzak bere buruan kolore propialak zituen, esan nahi dut, kolore apartekoak, esan nahi dut, edozein gauza, edozein arazo ikusteko modua zen, bere berea, ez da, hau da orduan, nik uste dut gauzak ikusteko eta sentitzeko eta bizizateko zeukala aparteko leku batean zegoen, lekua beste bat. Baina gero Javik bazukan beste ezaugarri ikaragarri bat etorri izan, bera bazen ona bezain sentibera, ona bezain bihoztera, eta orduan hori zela eta zela niri iruditzen zait pila bat zifritu zuela garai baten, eta Javi zan lagunen oso lagun. Esate baterako, oso idazten dituen liburu guztiak Javi bakarrik irakurtzen ditu eta bere emazteak zergatik Baiona Arretxezalako. Eta behar bada kostatuko zitzaion bukatzea, baina nahi zuen bera ikusteko orduan, eta zu irakurri dut azken eta bar, afaltzera joan eta afariaren aurretik ja irakurta ikan. Guk besteok ez ginen horra iristen, nire ez da, eta pixkar lozatu egiten ditzen ez da. Gaur apirilaren 14, 2016koa, gure deustuko mundu txikia, astindu gaitu nahikoa. Javi gurea gaitzak eroan du, gau isilean bakarri, bihotza erdibitu zaigula, ez dago esan beharri. Zabaldu berri triste hau, ondarruatik deustura, euskal zale handi bat joan dela, gure Javi kutxunura. Langile fina maizu maitia, gure oroimen bizia, xehetasunen zaintzaile ona, dena ematen hazia.
aitor dezagun agur honetan, gaurkoan gure samina, irakaslegoa zure faltan, ez dela izango berdina. Zabaldu beri berri triste hau, ondarruatik deustura, euskaltzale handi bat joan dela, gure Jabi kutxunura. Zabaldu beri berri triste hau, ondarruatik deustura, euskaltzale handi bat joan dela, gure Jabi